Fidagarritasun bat daukagu alderdi bezala, Ibarretxek hori frogatzen du, hori personalizatzen du. 80. urteko hamarkadan eman zen krisian, lehendakari ordea Ibarretxe zen, da berak burutu zuen industriaren reskaterako programa guztiak, beha burutu zituen. Fidagarritasuna, konfidantza, zuk hartzen dituzu alde bateko, besteko kandidatoak, hautagaitzak gurutzatzen dituzu, esaten duzu, baino, hemen planteamento serio bat egiten nahi dira hauek, edo zertara datoz. Zertara datoz. Gai ekonomikoa da, eta izango da datozen hilabetetan ere ardatza. Ikusiko duzute, martxuan bata pasa ondoren, Espainiko gobernuak neurri berriak hartu behar ditula eta orain arte izkutatu dituen datuak nola agerian izango ditugun.